Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon guztiei eta ongi etorri Euskal City saio berri batera. Gaurkoan gurekin Txantreatik heldu zaizkigu bi gonbidatuak, Ainhoa eta Leire. Ea elkarrekin solasteko erreztasuna topatzen duten, ziur baietz konfiantza garatuko dutela eta hainbat gai jorratzeko aukera ere izango duten ez hemen. Besterik gabe, goazen ea ze kontatzen diguten entzutera. Ni Leire naiz, 21 urte ditut. Txantreako naiz eta ingeles filologia ikasten dut. Ni Ainhoa naiz, 21 urte ditut, Txantrean bizi naiz, eta orain ari naiz haurrezkuntza gradua ikasten. Bueno, kaixo. Apa. Nola duzu izena? Ni Leire naiz, eta zu? Ni Ainhoa. Eta nongoa zara, edo... Txantreakoa, Iruñeko. Bai, nire bai. Eta zenbat urte dituzu? 21. Zu? Nik ere. Eta ze ikasten duzu edo zertan zabiltza? Orain nago egiten 3. maila haurrezkuntzako graduan. Eta zu? Nik ingeles filologia ikasten dut, eta aurten bukatuko dut. Eta ikasten duzu hemen edo... Gasteizen, bai. Nik txikitatik D ereduan ikasi dut beti eta amarekin hitz egiten dut euskeraz. Normalean. Zuka eta batuan. Orokorrean nik uste posible dela. Ni txikitatik nire aitarekin hitz egiten dute euskaraz, eta gero betidanik ikasi dute euskaraz. Batuan egiten dut zuka. Posible da. Ongi etorri, Ainhoa eta Leire, zer moduz? Ongi? Lehenengo atalari ekingo diogu, gaurko saioan, utziko dizkizuet mahai gainean Txantrearen inguruan, kasu honetan, biak Txantreako zaretenez, Txantrearen inguruan hitz egiteko gai batzuk, bale? Bale. Zuk aukeratuko duzu. Hau. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue herrian auzoan. Zu, Leire? Orokorrean bai, ezta. Zuk ze esango zenuke, ze zaletasunak dituzu. Adibidez, mendira joatea gustatzen zait eta Txantrea ondoan badago ezkaba, orduan erraza dago hori egiteko adibidez. Niri adibidez ikaragarri gustatzen zait paseoak ematea eta orokorrean ingurumen natural batean egotea. Eta Txantreak nik uste gune berde asko dituela edo natural asko. Lasai egoteko. Gero hori, ere lagunekin egoteko tabernak edo horrela ere badaude eta ni uste hori agian niri gustatzen zait adibidez orain hasi naizela eskalatzen eta hori dela pixkat agian ezin da egin Txantrean, baina gertu dago hala ere, orduan ondo. Hora altxatu beste Euskararen erabilera herrian, edo auzoan, kasu honetan lagun artean. Nik esango nuke orokorrean Txantreako jende askok dakiela euskeraz, baina behar bada ez dagoela hainbesteko ohitura. Euskaraz hitz egiteko edo jakinarren. Ni ere uste dut hori, jende gehienak badakiela, baina azkenean igual bere egunean ez du euskaraz hitz egiten, eta orduan dago hori, falta hori, baina aukera ni uste baietz. Aleginduz gero posible dela. Jende askorekin euskaraz. Adibidez, ikasten dugu kuadrian gehienak, ez denak, euskaraz.
eta, bueno, baina gero, pues, agian gure artean ez dugu hainbeste hitz egiten euskaraz, baina hori ere, pues, zerbait aldatzeko agian. Bai, Eta hori. euskaraldia izan daiteke Bai, aitzaki bezala, aitzaki ona, ba, ohitura hori aldatzeko ez. bai. Herritarren arteko harremanak giroa lagunak. Ba, ni uste dut auzoko giroa orokorrean oso ona dela. Eta Ni ere ados nago. hori, gustora egoten zarela, pues, adibidez, bueno, orain ez, baina lehen, pues, egiten ziren festak edo inauterietan, agian dela gehiago auzan egoteko jaiak, ba, oso gustora eta hori auzokoekin. Bai, nire oso gustora bizi naiz. Bai, hori, eta da azkenean nola, bueno, niretzat da nola herri txiki bat. Osea, ez da herri bat, baina izango baritz bezala. Eta hori. Ba, hartuko dut azkeneko. Galdera librea. Ba, honek zer esan nahi du. Bueno, zer galdetuko, zer Ba, ez dakit. zer galdetuko zenuke igual. Txantreatik. Bai, edo zure bizitzan. Ez dakit. Pues, orain egiten ari diren obra berriak, txantrean, ez egiten. Margotu duten Bai. zebrabide Bai. zerbait esateagatik. Bai. Osea, uste dut, pues, hori ez doala akorde auzoarekin. Osea, ematen du hor pegote bat bezala. Ja, aireportu bat egiten ari diren. Bai, eta... Ja, nik ere kenduko nuke. Oinezko entzat jarri kalea, baina ez margotu. hori. Hola. Horrela ez. Eta hori, eta ni pues, galdera bat ez dakit. Aukeratu beharko bat zenu beste auzo bat bizitzeko? Non Ba, biziko behar zinateke? bada alde zarrean biziko nintzateke, ba, Bai, erosoago iruditzen zaidalako, edo nora joateko, edo polita iruditzen zaidalako, alde zarra. bai, niri ere. Ba, ez dakit. Ba, adibidez, ba, pirritx eta porrot. Hondartza. Ba, ez dut instrumentorik jotzen, eta edozein motatako musika entzuten dut irakurtzea. Ba, asko gustatzen zait glaukomako abeslaria, bai, Tetrak. Ba, bat aukeratuko banu agian Mendia. Ba, pixka bat gitarra jotzen dut eta ba, musika gustatzen zait denetarik. Bai. Kirola egitea. Alde zarrera joango zinatekete bizitzera, orduan? Bai. Edo ez, oso txantrearrak ikusten zaitzu Bueno, eta ere oso bai, auzo asko bueno. gustatzen zaizuela edo? Bai, asko, baina agian denboraldi bat horrela ikusteko nola den. Bai. Bai, bizi gehiago iruditzen zaizu daukala edo ze... Edozein auzon ikustea Bai. hori dagoela. Bai. Bai. Hore, txantreak berezitasunen bat izango du, beste auzoekin konparatuta edo ez? Bueno, bai, jende asko ezagutzen dugula, ez, edo... Bueno, bai, hori bai, eta zakit. Bueno, momentu zan bizaudete txantrean, ez da? Bai. Vale. Ba, bigarren atalari ekiteko, hemen ustein izkizuet gai batzuk, orduan zuek aukeratu pare bat gai, eta horren inguruan solastu, irakurri eta bapatean zer etortzen zaizuen burura, edo zuen bizitza pertsonalekin zer ikusirik daukan, ez? Bale? Vale. Memoria historikoa. Altzatu denak, Guztiak, eta, bale. Ba, sexualitatea, Eta genero berdintasuna. ba, zeinekin hasiko gara. Osagen genero berdintasuna. Bale. Ba... Zer iruditzen zaizu nola, gaur egun nola dagoen gauza genero berdintasunarekin? Ba, nik uste dut, bueno, egia dela aurrera pauso handiak eman direla, ba, hori, berdintasun
hori lortzeko, baina ere argi dagoela gizarte honetan ez duela iguala suposatzen gizona izateak edo emakume izateak. Bai, nire ustez ere, eta gero jarraitzen duela egoten ez jakintasun asko nire ustez. Osea, Bai, feminismoaren inguruan. bai, hori. Osea, niri batzutan entzun dut feminismoa ez dela emakumea gizona baino nola gehiago, ez? Ja. Eta hori, ja, hasten bazara hortik, ja, gaizki. Ja, nik uste hortarako bagakoa dela hezkuntza batez ere Ja, edozein adinarekin. Osea, ez bakarrik eskolan jasotzen duzun hezkuntza, baina etxean ere, eta lagunen artean hori gai honi buruz hitz egitea. eta gero ere, osea, egia da, agian handiago diren jendea, ja aitonak edo amonak, agian dela ez, nola zailago aldatzea hori pentsatzeko era hori, baina nire ustez, osea, jende asko esaten du, baina eske ja zer egingo duzu, ja dira handiak, baina nire ustez ere posible da hori, Aldatzea. bai, eta azaltzea ez, eta ikustea. Benetan arazo bat bai, dagoela hori. gizarte. Ja. Eta ezagit, gero ere ni orain ikusten dudana genero desberdintasun hori da asko kiroletan. Adibidez, hori, telebistan. Profesionalan. Bai, hori profesionalan. Telebistan agertzen den kirol guztia, ia, ez esateagatik guztia, da gizonezkoen kirola, futbola, pilota, ezagit, txirrindularitza, dena da hori, eta beste egunan horitzen naiz, nindoan kotxean, eta ikusi nuen emakume bat errepidetik, hori, nola txirrindulan entrenatzen edo hori, eta harritu nintzen, esan, ostras, ez dut oso gutxitan ikusi dut. Eta hori, horrelakoak, agian gaude ohitutak ikustera, baina ni uste dut dela zerbait pentsatzeko eta aldatzeko hori. Ba, nire ados nago. Eta zu beste, hori, ni kirolan ikusten dut gehien eta zu beste leku batean horrela ikusten duzula? Adibidez ingenieritzako, ingenieritza edo zientziak orokorrean horrekin harremana daukan edozein esparrutan, argi dago emakume zientzialariak daudela, baina behar bada ez daukate gizonezkoek daukaten arri eta iguala edo etzailea emesteko ez dakit garrantzirik ematen. Eta han egon arren ez ditugu ikusten edo... Ja, bai, gero ere, horretu naiz, historian adibidez ikasten genuenean, emakume oso gutxi agertzen ziren. Ja, eta filosofian ere. Batxilergoko bigarren mailan ez genuen, ikasi genituen filosofo guztiak gizonak izan ziren. Ja, eske hori, pentsatzen, jartzen zara, pentsatzen eta esaten duzu, ostras. Bai. Eta ez da filosofo emakumeak egon ez zirelarik. Ja, hori da, bai. Eta hori, lanetan, lan batzutan ere bai, horrela da edo soldatak, batzutan neskenak edo emakumenak dira txikiagoak eta hori. Oraindik falta dela asko ni uste dut. Egin da asko, baina falta da oraindik. Eta sexualitateari buruz, uste duzu sexualitatea jarraitzen duela izaten tabu bezala? Orokorrean esango nuke baietz dela, baina egia da adibidez gure artean edo gure adineko jendean, adineko jende artean ez dela hainbesteko, igual hainbesterako edo... Adibidez nik lagun artean
nahiko aski hitz egiten dut gaien buruz eta normalean hori normaltasun handiz hitz egiten dugu honi buruz, baina egia da klasean edo unibertsitatean honi buruz ez dela ezer ikasten. Bai, nire uste dut hori lagunen artean azkenean dago konfiantza eta hori hitz egiten duzu. Baina senideekin adibidez ez dago erabat normalizatuta nik uste. Ezagutzen du jendea, horrela hitz egiten duela, baina ni adibidez ez. Hori izango litzateke bai, baina... Hori, hor dagoela pixka bat hori, edo, ez dakit, baina hori... Ez dugula zertan lotxarik sentitu behar eta... Eta hori, nire uste dut, hori itzen nahiz, adibidez, bigarren hezkuntzan, etortzen zirela sexualitateari buruz hitz egitera, baina horretzen nahiz dela igual urtean, 3. mailan egun bat, ez da egun bat, ordu bat, eta nire ustez ere eman behar zaio horri nola garrantzia ez, eta agian zerbait gehiago ez utzi hor, eta gainera adin horretan, ja berandu uste dut, etorri behar dira edo, hitz egin behar dizute hortaz uste dut lehenago, ja hori, txikitatik lehen hezkuntzan ja hasi eta hori, eta ez utzi hain hor aparkatua edo. Bai, ados nago. Eta hori. Eta memoria historikoa? Nik uste ere, hau oso gai garrantzitsua dela eta esango nuke sexualitatearekin batera nahiko ahaztuta egon dela orokorrean eskoletan. Hori oso garrantzitsua delako historia ezagutzea eta hori ezaztea benetan gerraren ondorioak oraindik nabarmenak direla gure egunerokotasunean eta ohartzea jende asko sufritu zuela frankismo garaian. Bai. Eta hori, nire ustez ere hori, jakinaraztea eta hori ez zuztea hor, pasatzen hau eta jazta. Zeren hori jakiteko berriz ez gertatzeko edo. Hori da. Eta adibidez kaleen izenak aldatzearena eta hori, keinu bat izan arren, nik uste oso garrantzitsua dela benetan hori egitea, edo olako gauzak. Bai, nire ustez ere bai. Bai, eta aurten Erasmusa egin dudanez egindako azkeneko bidaia Pragara izan da. Bai, gustoko bidaiatzea eta horrela azken bidaia handia Pragara. Bai. Bueno, 3 gaiak landu dituzte azkenean? Bai. Primeran. Orain gai pixka bat konkretuagoetara joko dugu eta beste 3 gai utziko dizkizuet hemen mahai gainean. Eta zuek gauza bera, segi solasen eta ea hain adosta duten edo ez oraingoan edo? Zeinekin hasi nahi duzu. Zu egon zara Erasmusa egiten, ez? Bai, aurten. Bai, eta zer moduz? Oso gustora egia esan, gomendagarria den bizipen bat dela. Esango nuke, baina zoritzarrez, koronavirusaren egoerak kanpoan harrapatu ninduen. Orduan, kurtso osoa eman nuenez, irailetik martxo arte oso ongi, primeran pasa nuen, baina martxotik aurrera egoera nahiko zaildu zen. Baina, hortaz aparte oso gustora. Bai, eta jende asko ezagutu duzu edo... Bai, eta leku ezberdinetako jendea eta jende ezberdina eta oso gustora, bai. Asko aberasten duen
zerbaita nik uste. Eta egin dituzu bidaiak, osea, joan zinen Pragara, ez, Erasmusaketara. Bai. Eta egin duzu bidaiak hori, pues... Bai, ondoko herrialdetara eta Txekiar Errepublikan bertan herrialdea ere ezagutzeko hango garraio publikoa oso merkia da herrialde barruan. Beraz, iparraldetik hegoaldera zeharkatu alduzu, igual 2 eurengatik, ikasle izan da, oso aukera galanta izan zen. Eta historia, osea, Pragako historiarekin zerbait horrela aipagarria esango zenukena edo gustatu zaizuna? Hiriari buruz. Bai, edo norbait. Oso hiri polita da, benetan polita. Merezi du joateak. Zu izan zara? Bai, naiz. Nintzen ikasbidaian. Bai, izan zera peskat desastre, baina bueno. Baina hiria gustatu. Bai, oso polita. Eta gero hori naiz, nintzen abenduan edo horrela. Eta hotzan bila. Bai, hotza bai, baina oso polita bai. Eta hori ni bota nuen Erasmusera joateko, baina ez ziaten hartu notagatik. Baina orain ikusita egoera, igual hobeto. Eta nora joango zinateke? Ni nahi nuen joan Italiara. Bai, Italiara edo bestela Txile edo, bai. Baina hori, eske azkenean daude plaza gutxi eta hori. Eta nota ez dira eman. Baina, gero ere dago, hori, joateko Espainian zehar ere aukera, baina azkenean ezer. Ez zen joan zaitezke karrera bukatutako. Bai, hori bai. Nahi duzun lekura. Eta gero, zer uste duzu sare sozial eta harreman pertsonalei buruzko gai horri buruz? Nik uste dut sare sozialak oso tresna baliagarriak direla, baina beti ere arduraz erabiltzen baditugu. Eta uste duzu sare sozialak gaur egun erabiltzen diren moduan direla nola barrera bat edo laguntza bat harreman pertsonalentzako? Erabileraren arabera, ez dakit esango nuke behar bada pertsona bat ezagutzeko, hobe ezagutzeko aukera bat izan daitekela. Bai, ni uste dut hori, sare soziala direla erabiltzen ditu gaur egun iaia mundu guztia. Baina ere uste dut dela nola, ez dakit. Batzutan laguntzen du, baina beste batzutan ikusten dut ekiditen duela edo agian hitz egiten duzu jendearekin bizi delako ezakit urruti horrela, baina hori laguntzen dizu pertsona horrekin harremanatzera, baina agian ez bazenuke izango sare sozialak, egingo zenuke joango naiz ikustera edo hori. Edo deitu. Bai, eta hitz egin. Eta uste dut hori dela pixka bat laguntzen du, baina ere kentzen dizu igual aukera hori. Baina, orokorrean uste ondo. Gustatzen zaizkizu sare sozialak, orokorrean, erabiltzen dituzu? Bai, erabili bai, baina igual pixka bat hori erabiltzen dituelako mundu guztia eta azkenean orain ez baduzu erabiltzen da nola hori, da raroa, ez? Eta hori ere, pentsatzen baduzu esaten duzu, zergatik izan behar da raroa ez izatea sare sozialak hori. Baina bai, gaur egun da, igual bai, sare sozialengatik ezagutzen duzu jendea bistan edo zerbistatik, baina hori ez duen... Igual pertsona baten zenbakia ez badaukazu, modu ona izan daiteke pertsona horrekin hitz egiteko. Bai. Ez dakit.
Nik esango nuke igual nortasun handiko auzoa dela, baina bueno, guztiak bezala ezakit. Eta nire ustez hondartza falta zaiola. Nire ustez da hori gara nola laguntzen gara gure artean eta horrela eta giro oso ona eta falta zaiona ezakit. Bueno, nahiko adostu dute gauza guztietan, ez? Bai. Leire eta Ainoa. Baina, bueno, ongi, sare sozialekin eta Erasmusarekin. Erasmusarekin bueltatu behar izan duzu azkenean? Bai, apirilean. Apirilean itzuli behar izan zenuen. Ze pena, ez da, justu aurten pixka bat raro izan da dena. Bueno, lehenengo hitza emango dizuet, hemen jolasarekin hasiko gara, azken atalarekin, eta xuxaprak da lehenengo hitza. Zer uste duzu esan nahi duela hitz honek? Xuxaprak. Prakak? Prakak, uste duzu izan dizkiolako zerbait? Ez dakit. Ez dakizu Leire? Bale, 3 aukerak emango dizkizuet, bai? Lehenengoa da kuleroak, bigarrena sua pizteko aldaskak edo adarrak, eta 3. sobrak. Nik bigarrena, esango nuke, bigarren aukera. Sua pizteko aldaskak direla uste duzu? Nire esan behar nuen hori, baina esango dut 3. Bale, baina ados jarri behar duzue, ze helburua da taldea egitea eta konfiantza izatea. Bigarrena. Bai? Ni uste baietz. Uste duzu baietz? Bai. Bai, hori da, esmatu duzue, hori dira xuxaprak. Hori da, intuizioagatik edo zer esan duzu Leire? Bai. Bai? Edo entzuna zenuen jadanik? Ez, nuen ezagutzen. Ez ezagutzen. Bigarren hitza duzue den mendrena. Bueno, bi hitz dira den mendrena. Eta erabiltzen da garaz, luzaide aldean eta peina garazin ere bai, ez? Baixena Nafarroan ere bai. Orduan, zer izango da den mendrena zuen ustez? Den mendrena? Bai. Edo den mendren, jatziko dugu. Zer izan daiteke? Den mendren. Zintzuk dira aukerak. Zintzuk dira aukerak, ez da. Lehenengoa pixka bat, izango litzateke. Bigarrena ergela, eta 3. sugandila. Zer izango da den mendrena zuen ustez? Lehenengoa zein esan duzu? Lehenengoa da pixka bat. Esango nuke bigarrena. Esango zenuke ergela esan nahi duela den mendrena. Zergatik, Ainoa? Ez dakit, da gehien, ez dakit, lotura ikusten dudana. Edo sugandila bestela. Edo sugandila zuk uste? Ados jarri behar duzu, nor komentzitzen duen nor? Aukera, bai. Bai, oraingoan zuk. Ergela, ez da ez bata ez bestea. Pixka bat esan nahi du, den mendrena, pixkatxo bat. Baina, bitik bat asmatu duzu, Zer mozu zarete? Ondo, gustora. Ongi, bai, guere bai, egia esan. Eskerrik asko txantreatik onera etortzagatik. Eta mi esker, placer bat, gure partetik, beste bat artean eskak. Berdin, agur. Alejandro Jodorowskik zioen bezala, beldur guztien atzean izkutatzen da desira bat. Eta gure gaurko neskek beldur guztiak gainditu eta haien desioak biluzten ere bidea zabaldu digute. Beraz, eskerrik asko haiei onera etortzera ausartzeagatik eta eskerrik asko zuei ere horregoteagatik. Hurrengo saiora arte.